Interinoek egun bizi duten egoera irregularra da. Urteetan egindako politiken ondorio zuzena. Beraz, egoera horri irtenbide egoki eta adostua eman behar zaio. Irtenbidea enplegu publikoaren konsolidazioa da, eta horretarako konsolidazio lege propioa behar dugu. Aldundiari dagokionez, duela pare bat hilabete, labek lanpostuen kontsolidaziorako plan bat aurkeztu zion Gipuzkoako Foru Aldundiari. Ziur gaude, plan hau kontutan hartuz, egungo bitarteko langileen egoera irauliko litzatekeela. Postuen kontsolidazioarekin Gipuzkoako Foru Aldundiko interinoen egoera bideratuko litzateke. Aldunditik at daudenei ateak itxi gabe. Labek agintean dauden indar politikoei deia luzatzen die negoziazio maila martxan jar dezaten.